Arratsaldeon kaixo usurbil, eta zer modu zerate, gaixak honetan sartu aurretik gure berso eta arte. Usurbilen beti bada festa, herri eta lagun arte, eta guk ere nahi gendun izan ospakizunaren parte. Kapitalismoan bukatu da, jadaldatu dute zer nahi, goizea mundua irauli dute, bat lerta bitik hor nun nahi. Generoa konstrukto bat dela, esaten da gaur egun ai, ba generoa konstrukto bada, igual adina ere bai. Beraz adina ere kapaza, izan leike iraultzeko, Iruña Algorta eta Hernani, zentroko eta ertzeko. Nahiko fuerte hasi gara behintzat komeni zaigun antzeko. Hemen osagai denak dauzkagu behar dena aldatzeko. Erditu diren amak, erditu ez direnak, ama ez izatea aukeratuko dutenak, ama bakarrak, banatu diren amak, adopzio bidezkoak, amonak, etorkinak edota ama lesbianak. Amatasuna bizitzeko modu asko daude, baita ama izateko modu ugari ere, eta horietako lekukotasun batzuk bildu dituzte Erika Lagumak eta Estitxu Fernandezek Eme, ama eme ume liburuan. Bi bertsolari lesakarrekin elkartu gara, liburuaren haurdunaldi, erditze eta erditze ostekoa hitz egiteko. Erika Estitxu Durangoko jardunaldi feministetan ateratzen saiakera hau idazteko gogoa eta lana bera, eta nola izan da ordutik honako ibilbidea? Han ikusten zen, beharra handia zegoela hitz egitekoa, entzutekoa, gure esperientzia konpartitzekoa, eta pixkot hor sortu zen, lan hau antzinera teitzeko proiektu hori. Bai, azkenean ama haunitzek erratez zutena zen, umea jaiota gero zaplasteko handi bat jaso zutela, inorketziela erran amatasuna hori zenik, eurek bertze idea bat zutela amatasunaz, eta hor ikusten da garbi sistemak berak nola ematen digun amatasun eredu zehatz bat, eta uste dugu hori dela amatasuna, Orduan gure helburua bazen erakustea amatasun desberdinak, eta amatasuna bizitzen aldela modu aski desberdinetara, eta guk erakutsi nahi genitunak ziren sistema edo ezarritako hori arrakalatzen zuten amatasun ereduak. Eta horretan saiatu gara. Pilotak eta bertsoak badute antzekotasunik. Urrun daude, baina emakume honi bilbidean badago antzekotasunik. Garai batean zailagoa zen pilotan edo bertxotan neskak ikustea. Gaur egun ordeak kopurutan ere bagoaz gora. Dimako pilota eskolan adibidez, neska pila bat dago. Garai batean erreferenterik ezak, bakardadeak edo guganako epaiak zailtzen zuen maite genuen horretan aritzea edo maite genuen horretan mantentzea. Honintza eta Iosune, 2000 urtea. Pilota eskolan zaudeten 10 urteko bi ume izango zarete. Askotan pasa zaizue burutik usteko pentsamendua. Baina etorkizunetik heldu da Jone, kontatzeko
gertatuko diren gauzak 20 urtetan. Dituzuen galderak, kezkak edo beldurrak bota eta Jonek egingo duzuek animatzeko alegina. Naiz gogoa jarri geurez, alperrik ez alda berez, raketistak azaztu baziren, beste oka zergatik ez, beste oka zergatik ez. Zuen gogota disfruten, aguantatuta urtez urte, egunen baten nesken final bat, ETB-n emango dute, ETB-n emango dute. Behin hau hautatu bizitzan, nabil honen entxuk izan, nik segin nahi dut baina ez dut nahi, kantxan neska bakarra izan, kantxan neska bakarra izan. Ez da aski referente, eta horrek zenbat neke, baina zuek noizbait gazteagoen, eredu izango zarete, eredu izango zarete. Lorpendanak urrunean, gure oinarri xumean, prakazuriak mierda bat dira, hilekoa dogunean, hilekoa dogunean. Helduko da konen moda, polemikak berak gora, baina hori baten anekdota izango da, anekdota izango da. Kirol kontuta genero, pozik egongo naiz gero, mutilen partiduetan gizan, frontoia bete ezkero, frontoia bete ezkero. Frontoian jende hila da, ez da egongo behar bada, baina benetan importanteak lehen filan egongo gara, lehen filan egongo gara. Martxoaren 4an ospatu zuten Usurbilgo emakumeen etxearen irekiera eta bertso bazkari bat egin zuten eguna borobiltzeko. Eta martxoaren 10ean berriz ez da kasualitatea bertso saio musikatua izan zen Diman. Gabonak aurretik zoru pelibikoaren garrantziaz kontzientziatzen izeneko hitzaldi bat antolatu zuten hemen Oiardo kiroldegian. 2 orduko hitzaldi horrek sekulako arrakasta izan zuen eta azkenean ikastaro bat antolatzea erabaki zen. Uste baino interes handiagoa sortu zuelako besteak beste. 29 emakumek eman zuten izena, gazteenak 24 urte eta zaharrenak 77. Zuek zarete bertaratu diren 3 emakumeren zoru pelbikoak. Zusaioa 20
urteko neska gazte baten zoru pelbikoa, zu Jone 55 urteko emakume batena, eta zu Maialen 77 urteko emakumearena. Elkartu zarete esterileak eta eskatutako tresnak eskuartean, zer moduz, zuek eta zuen jabeak. Ni naiz lehengo mendeko gerratako kinta, aizoru pelbikoa zenolako kinka, nere gorputzonek du despistatu pinta, nola izena nuen eretzekinta. Nireak bere gandu nahikoa meritu, baina azken krisi hau ezin du gainditu. Bi haurdunaldi eta bi aldiz erditu, ta oraindik 17 eduki nahi ditu. Mileniala naiz ni egungo ikurrak, 20 urte baino ez akabo beldurrak, lehen amonak esan dit beitu horko aurrak, esportzurik ingabe hausten ditu intxaurrak. Aizen bat sexu jardun hain planta itxeko, erditzen naturala ume bakoitzeko, ta monitorak dio ondo aditzeko, orgiak bat dagola eta sentitzeko. Nireak susmoren bat barrenean, zeo zer konponduko duela senean, baina izena eman du hemen azkenean, senarrak crossfitean hasi zaionean. Ni militantea naiz ta autu trinkoa, feminista moderna eta kritikoa, Urkulluk ta mendiak zeru etikoa, ta herriak aske nahi du zoru pelbikoa. Zenbat antropologita din salda, batzuk azeleratu bestek jarri galga. Bizi gutzin ebaksek luzatu dit malda, ta orain tena lei dira pasa behar alda. Tena lei dizizketan asita hor konpon, honelako batean nien nintzen egon. Baina honi ilusio gehiegi zerion, ia kopa bat zer den nork azaltzen dio. Berak dena eroria baino ez du inporta, zurrutinan adina ta ia lur jota, nik gazteta arroa sobera igota, bueno iruron alde altxa deigun kopa.
Zuek biok lagunak zarete. Laster jubilatuko zarete. Badakizuek guztiak aprobetxatuko direla orduan zuekin. Umeen zaintza, papeleoak, guztien erosketak. Eta hau guztia egiteko moduan ez zaudeten egunean, hau da, ingurukoentzat karga bihurtzen zareten egunean, zueken zer egin behar duten pentsatzen hasiko dira. Beti errepikatzen da istorio bera, belaunaldiz belaunaldi. Baina zuek ez duzue horrela bizi nahi. Zuen adinkideekin elkartu eta komuna bat sortzeko ahaleginetan hasiko zarete. Elkar zaintzarako benetako gunea izango dena. Gaur duzue lehenengo asanblada eta aretoa goraino bete da. Emozioaz negarrez, azten banatzu parkatu, espektatiba gitxigaz, dugu bileran tolatu, baina aretoa bete da, ta esan genke gaur altu, 68 bagagoz, jamaiatza falta jaku. Maiatza falta bazaigu, etzaigu falta ez grina. Gaurtik aurrerakoa ez, da izango berriz berdina, aldaketa hemen dago, gaurko bat dugu lagina. Ez dugulako izan nahi, seme alaben komodina. Seme alaba bebetin, ez da amaren laguna, bererara antolatu, nahi daualako eguna, baina hain gatsa ez da utopia urruna. Sistemak egin daiala, guk egin nahi ez duguna. Sistema honi kolpetik, iritsi behar zaio gaban, alperrik ez gara batu, hainbeste eta bertara begietan sumatzen dut, konplizitatea ara. Gu ez gaituzte zainduko, ba elkar zainduko gara. Alkarregaz bizigura, doguta alkarrekiko, zartzaroaren kudeaketan, aldatu daiten betiko, gaur ez badogu urteetan, empoderatuta tinko, Benidorrera joango naz, eta enaz itzuliko. Beraz Benidor hor dugu, egongo gara primeran, eta han biziko gara, onintzan nahi dugun eran, baina hori bai gauzatxo bat, behin ipinita aukeran.
pajaritos dantzatu ez, guk eginen behar dugu egan. Amatasuna bizitzeko hainbat errealitate daude, lehen esan dezen bezala, baina oraindik ere gaur egun gizartean errealitate bakarra ikusten dugu. Bai. Bakarra edo muturrekoak, ez? Bai, muturrak, ez? Bai. Alde batetik dago oraindik amatasunaren erromantizazio bat, ez? Eta ama baldin bazara horren bitartez errealizatuko zara, ez duzu beste zer gehiago beharko, eta umearen beharrak egongo dira zure beharraren gainetik, ez zureak ez dituzu ez da ikusiko ere, ez dira existitzen, ez? Bizka bat etxeko aingerua, ez? Orain dela zenbait hamarkada feminismoak horren kontra hain ederki jo zuen instituzio hori, ez da amatasunaren instituzio hori, bizkat kaiola edo kartzela bihurtu zena emakumeontzat, ez eta hori apurtu behar zen, eta gaur egun oraindik horrek irauten du, eta gainera gehitu zaio amatasun neoliberala, baina hori da saltzen digutena. Eta oraindik ere ematen du ezetz, baina horiek dira aukerak, ez dago bertze aukera hundirik, edo bat, edo bertze. Ama hitza bera, ez asko agerdia liburuan izenburutik hasita, presentzia eman nahi zenioten, ez da? Bai, argi genuen izenburua nahiko hasieratik M izango zela, ez? Badelako letra bat ongi islatzen duela amatasunaren esperientzia gora beratxu hori, baina ere bi zutabe sendo dauzka letrak, eta gero, genekien behartzuela ere beste, bertze azalpen bat, eta ama eme ere argi genuen, baina oso kategorikoa iruditzen zitzaigun, eta orduan, etorri zitzaizkigun burura asteriskoak, eta horrek lehenengo kolpetik islatzen du aniztasun hori, eta gainera lotzen du feminismoarekin. Amatasuna bera ere asko epaitua izan da, ez da? Epaiketa eta horri lotuta errua da amek aipatzen duten gauzetako bat edo emozio nagusietako bat, ez? Dena dago gaizki eginda, ez baldin bazara sartzen. Lehen aipatu ditugun mutur horietan, bertze guztia, gainontzeko guztia gaizki eginda dago. Gaizki eta ongi eta nola egiten duen umeak edo zer gauza hori izanen da amaren errua, ez? Ama seinalatzen dugu, orduan epaiketa dago etengabe, ez? Baita, erranen nuke epaiketa zen dela lehenagotik ere, ez? Ama balin bazara gaizki, baina ama ez bazara ere gaizki. Orduan, emakume guztiok zeharkatzen gaitun gaia da. Urteek aurrera egin dute eta Josunek eta Onintzak buruan zuten komunaren proiektu hori gauzatu zen. 3 urte dira komuna batean bizi zaretela zuen adinkideekin. Zuek 3 gainera, espazioa konpartu nahi zenuten bertan eta etxe berean bizi zarete. 3 etxe berean eta jubilatuta. Proiektua ederra da, eta zuen elkarbizitza? Zaintza erdigunera, ta horri zenbat buelta, eman behar zitzaion denari oreka, baina hemen txegaude, denok sofan zer gerta, ta erdigunean dago, arraska beteta. Erropak garbitzeko, beratzen baineran, botikak zalanetan, platerak neberan, toaiak urrundagoz, niretzat aukeran, ez genekian ondo, edadea zer dan. Eta alerez gaitu, konsumitzen lotxak, konpartitzen ditugu, penak eta pozak. Hau desfase utxada, horra gura itortzak, nire mesian daude, Onintzaren hortzak.
Denbora joaten da abaila handian, ta naiz zoriontsu gauden geure komerian. Gaur etxea txukundu behar dugu agian, Tinderreko zita bat daukate guerdian. Tinderren omen dabil, horren beste mutil, danak probatu barik, ez dugu gura hil. Biok gagoz etxean, ta zu joan tranquil, nire mesan otxean, dago baginezil. Baginezil jarrita, horra duzun planta, gero ibiliko da, oean arrastaka. Ia hemen gabiltz, hiletik tiraka, ta gaur bazkaltzeko zer, arroza edo pasta. Arroza edo pasta, lehenengo aukera, baina ja garbi ez da, geratzen platera. Talaba bajilasa, hobeda ezatera, joan gaitezen kalera, menu bat jatera. Menua jan aurretik, lehen parada zera, Marianito eder bat, 3 hartzera. Alaba deika daukat, barriro da bera, ui mobila jauziat, komunetik bera. Mobila hortik zehar, joan zaizu ara, ta aizea hartzera, bidali alaba. Ligoteo kontuak, ere atzean laga, oean nahi dudana, poltza beroa da. Zuek biok jardunaldi feminista batzuetan hartu duzue parte, eta ondoren elkarrekin bazkaltzera joan zarete, eta kantuan eta dantzan aritu zarete, poteo luze bat ondoren, eta zuen arteko lehenengo musua etorri da gero. Elkarrik herritik helduta dantza zoroan zabiltzate, eta saioak ea gaua bere etxean pasanai duzun galdetu dizu Maialen, eta zuk baietz, noski. Desiatzen zaudela. Iritsi zerate etxera eta elkarri arropak erazten ari zarete kortatu taldea, atope, entzunez. Zuk saioa besapeak erabat depilatuta dituzu, bigotea zer esanik ez, hankak ume baten ipurdia bezain xuabe eta alua ia biluzik. Erdian hile tira bat, baino ez. Zuk Maialen besape hiletsua, kokotzetan hile beltzindartsua, hanketan hile ugaria eta alua ondo estalita. Elkar erazten, elkarri begira parre txikia atera zaizue. Bata bestea zirikatuz eta zirrikatuz ari zarete ohera bidean. Zure hile zein orbain biboteko mantxa, dirudin ere kontra dijoan txarrantxa, baina kortatu altu jarri dugu antza, beraz egin dezagun azken guda dantza, beraz egin dezagun azken guda dantza. Ai oraingo gaztiak, lenguak ez dira, diferentiak dira, gaina eta azpia. Hainbeste zebra opan,
blusa garestia, ta erantzitakoan, nun dago piztia, ta erantzitakoan, nun dago piztia. Basa piztia naiz ni, asbedi triskantza ta etorri gainera, egiteko dantza, gustora zu ukitzen, ez egin zalantza, hartua dizut nere txakurraren antza, hartua dizut nere txakurraren antza. Txakurra deitu ez dit ba, begiratu honi, alere zure ondoan, dena ez da agoni. Dena garbitasuna, eneze harmoni, hautsikote zaitudan beldur ez nagoni. Hautsikote zaitudan beldur ez nagoni. Kamil lasai ibilita etorri ona, betidanik zurekin gustora egona, enauzula ulertzen izanen da broma, kontraesanek osatzen dute ba pertsona, kontraesanek osatzen dute ba pertsona. Beti gora begira, ipintzen atzaizu, bai kontraesana da, zilegita aizu. Otzki puntua ematen du bai baina aizu, denbora kontua da, aterako zaizu. Denbora kontua da, aterako zaizu. Hain gazteare emaiz jomaialen enpinsua nahi nuketa, gero da errekin, banoan ere txerata zuentzat jakin, ez enroiatu idolo platonikoekin, ez enroiatu idolo platonikoekin. Eta neska, gaur egun nola ikusten duzue feminismo eta amatasunen arteko lotura? Bueno, nik uste dut ez plazan dagoela gaia, zorionez. Esango nuke, ez, 70. hamarkadan, ez, pixkat kokatzen dugu borroka hori, ez, amatasunaren instituzioa, guretzako importantea da hori, ez, bereiztea pixkat bizipena eta instituzioa, ez? Bizipenak ez du zertan zapaltzailea izan daiteke zaila, izan daiteke gogorra, baina ez du zertan. Instituzioa bai da zapaltzailea, eta horrekin bukatu behar zen. Baina, klaro, ez? Beste muturrera joan gara, ez? Amatasunaren esperientziak ukatzera, eta ez amatasunei balio ematera bakarrik, ez? Feminismoan, eta ez pentsatzera nola egin dezakegun hau begirada feminista batetik. Ari dira ama feminista pila bat ja solasean, eta ari dira beraien iritzia ematen, eta uste dut tokatzen zaigula entzutea. Bizipen horiek entzutea guretzat importantea da ere jakinduria hori, bizipenen jakinduria, ez bakarrik jakinduria akademikoa, edo teoriena, edo oso ondo dagola,
baina bizipenak ere bai, ez? Eta berdin dute garrantzia, guk maila berean jartzen ditugu, ez dago lehenengo mailako jakinduria bat eta bigarren mailako bertze bat, ez? Orduan entzute amak eta ari dira, ama euskaldun feministak ari dira solasean eta ari dira azaltzen zaila egiten zaien sistema honetan ama izatea. Ze ari bagara, ez, bizitzak erdigunean jartzeaz eta zaintzak erdigunean zaintzeaz, ez, amatasuraren gaia ezin dugu bazter batean utzi, horri buruz ere hitz egin behar dugu eta bistaratu behar dugu. Zuek biak ere amazarete eta zer eman dizue liburua idazteak zuei? Bueno, nire eman dit, nire esperientziari begiratzeko denbora tarte haundi bat, ze, bueno, ni ama naiz, 11 urte dituzte gure alabek eta biskiak dira, beraz, bai izan da zurrunbilo haundi bat eta intensidade haundiko esperientzi bat eta beti erraten dut, nik dudala bizira, ez dudala ez ezer irakurri, ez pentsatu, ez orduan liburuak eman dit tartea horretako, ez. Eta bertze gauza bat eman dit aukera nire amari begira jartzeko. Zeo hartu naiz ere ze gutxi begiratu diodan nire amari eta begiratu diodanetan ere eta laiatik egin dudan. Nik hori liburu idatzi baina honen egindako ariketa bat zen, ez, amaren tokian jarri, akaso amatxi bezala egin duen lana edo zenbat ze bizigarri egin didan amatasuna gure amak hori bai ikusten nuen lehen ere eta liburuarekin berretsi da, ez? Eta badago bereziki berrespen bat nire kasuan, ez? Nik liburua idatzi entzun emakume guztiak eta orain liburu aurkezten ari garela ere zenbat ama entzuten ari garen, horrek berresten dit nire bidea, ez? Ni non nagon kokatuta, nola nahi dudan egin amatasuna, nola nahi dudan bizi amatasuna, nola nahi dudan bizi harremanak, nola nahi dudan bizi zaintza, ni nola ulertzen dudan zaintza, nola ulertzen ditudan harremanak, ez bakarrik umeekin, noski zaurgarrienekin eta hor sartzen dira umeak, baina orokorrean pertsonekin, ingurukoekin, nire inguruko jendearekin, nola nahi dut hori zaindu, zer da niretzat bizitza zaintzea, zer da zaintza, hori berretsi dit bai, horrela da, eta hortan jarraitu nahi dut. Bi izango zarete datorren urtean, horri biliko gara elkarren trukean, ez dakit mesedean edota kaltean, ez zaidazu galdetu bien bitartean. Kinderra ekarri duzuta noizko sorpresa. Ba hori asmatzea ez dago erreza, ilargiari begira, askotan ametsa, nik ez dakit Jakobak zerbait esan beza. Umea titian ta mikroa ahoan, ala ibiliko naiz igual azaroan, ta ez dakigun nola ondoren geroan, denborak esango du gauza nola doan. Gaurra bertsolaria atera ezkero. Txarra ateratzerik ez dugu espero, batzuk entzun da behintzat dauzka honezkero, zeo zer entzuten du astero, astero. Nekane Intxaurtza Etxebarria nosue, Igorreko dimostarra, nire bertsozaletasuna aspalditi dator, gaztetan Igorreko bertso eskolan ibili nintzen eta esain gaztetan Dimako bertso eskolan.
Baterako ez nintzen jaio, baina bai idatzizkoak egitea guztetan jata. Eta nire bertsoaldirik kutunena aukeratzekotan, aukeratuko neuke bira kulturgunean, Bilbon egindakoa, 2021ko azaroan, eta bertan bertsosaio musikatua, Lisboa katu berdea izin zen, eta bertsoaldia Oiana Bartrak eta honintzaen baitak egindako elkarri hitz politak esan, elkarre lotxagorrituz. Bizitzan zenbatetan ez ote gara lotxagorritu. Egoera asko egon daitezke, adibidez, laudorioren bat jasotzen dugunean. Izan ere, orokorrean ez gaude dituta hitz politak entzutera eta orduan lotxagorritu egiten gara. Gaur, elkarri hitz politak esanez, elkar lotxagorritu beharko duzue. Aitortuko deutzut hemen, zen amorauta nagoen, makarrarena egiten dozu, baina ze gozoa zaren, baina ze gozoa zaren. Ta zer dino zure zenak, oingoan itxurarenak, daramatzazu Euskal Herriko zapatarik politenak, zapatarik politenak. Igota bizikletara, mendian zenbat taupada, Oiana zuzeu biluzik ere, polita izango zara, polita izango zara. Norbaitek dagoeneko, hitzok zituen beteko, baina ze klase honin, txapela eramateko, txapela eramateko. Ta ala mierda txapela, ta txapelketa itzela, zuk badakizu Bilbon dagoen, gauza honena zeuzarela, gauza honena zeuzarela. Gustora gara geratu, piropoak geroratu, eta triste zauden egunetan, momentu hau gogoratu, momentu hau gogoratu. Akordaukonaz luzaro, hori neure esku dago, bihar kalean ibiliko naz, zentimetro bigorago, zentimetro bigorago. Bertxotara etorrita, gaur egun nolako lekua duela uste duzu amatasunak? Uste dut, puntu interesante batean dagoela alde horretatik, eta nik gustora entzungo nituzke, lehenago esan dudan bezala, plazan leku zentral bat duten emakume horien bizipenak pixkat zeintzu diren, eta
nola kolokatzen duten amatasunaren esperientzia hori beraien bertsogintzan. Saioetan ere bai seguru, baina aurtengo txapelketan, Euskal Herriko txapelketan, noski emakumeen parte hartzea alde batetik, baina bertzetik ze gai aukeratu dituzten, eta nola egon den seinalatuta sistema, adibidez indarkeria obstetrikoaren inguruan, edo dolu perinatala, amatasunarekin erabat lotuta dauden zenbait gai agertu dira lehenengo aldiz txapelketan, ari dira agertzen dagoeneko saioetan, baina txapelketan lehenengo aldiz entzun ditugu gai horiek, eta ez da kasualitatea noski, emakumeek ekartzea gai horiek, ez? Orduan, jo, uste dut bai bersotan dena doa beste zenbait kultura adierazpidetan, baino lehenago. Berriki ikusi dugu ere emakume haurdunak ikusi ditugu holtza gainean, eta horiek ere nola irakurriak izango ote dira, ez, publikoaren aldetik. Pentsa, ez, amatasuna, emakume batek ezin baditu zenbait gauza esan oraindik bertsotan, umorea egiteko ere beste eredu bat ekartzen saiatzen da, baina ez da hain erraza batzutan, ez, hor igual erikak asko gehiago lartuko luke. Pentsa ama izanik, ez, haurdun izanik, aingeruaren edo amatasunaren erromantizazio horren barruan, eta etxeko aingerua izan behar dugun hortan, ez ematen du ama garela, haurdun gaudela, baina ia Virginia garela, ez? Uste dut hor bai badagoela desera ikitzeko lan haundia. Bai, emakumeak berak badu eta emakume haurdunak zer esanik ez, eta amak zer esanik ez. Bukatzeko nola kantatzen zaio amatasunari bertxotan? Bueno, erranen nuke, ez, lehenago aipatu duzundan arira, ari direla bertze ikuspegi batzuk edo hor ere ez, arrakalak sortzen, baina egia da amaren irudia ere, agitz irudie estereotipatua izan dela, bertzea unitz bezala, eta seguraski improvisatzen ari garen enean, topiko pila bat joango dira amatasunaz kantatzen dugunean, baina badago lan hori, ikusten da lan hori, ez, emakumeak hor sekulako lana egiten ari dira, eta aurtengo txapelketan ikusi da, ez, ze leku ezberdinetatik kantatu zaion amatasunari. Zuek biok adineko bi emakume zarete. Urteak eman dituzue zuen jatorritik kanpora. Baina alargundu ondoren, zuen azken urteak pasatzera herrira etorri zarete, usurbila. Elkarren ezagupidea bazenuten gaztetan, baina sekula harreman esturik eta gertukorik ez. Bakoitza ze familiatakoa zen bai, baina hortik aurrera ezer gutxi. Usurbiligo jubilatu etxean elkartzen zarete ia arratsaldero, bereziki hotz egiten duenean. Elkarrekin harremana estutzen ari zarete. Nahiko erreserbatuak eta zuen baitara gotortuak dirudizue biek alabiek. Baina gaur, atera duzue, zuen bizitzan pixu, izugarria izan duen gaia. Politika, herria, senarrak. Saioa zure senarra, etakidea izan zen, iesi lehenik eta preso gero. Jone, zure senarrak urte askotan izan zuen bizkarzain bat bizikide. Paseatzen elkarren ondoan zoazte, apenas begiratzen diozuen elkarri, baina bakoitza besteari norbere bizitza kontatzen ari da. Herriko pankartetan oiuak ta lemak, zer eta nola egin gizonen dilemak, hori markatzen zuen garaiak sistemak, ta gure sentipenak kaotik irtenak, hain ezberdin eta hain antzeko direnak, hain ezberdin eta hain antzeko direnak. Herri bakarrean zenbat unibertso, zuk bizkartzainatanik kontzentrata bertso.
martxo. Berdin baina ez berdin talare intenso, senarrak hain loturik hanka eta beso, baina ni egon nintzen urteetan preso, baina ni egon nintzen urteetan preso. Kartzelara bisitan pasata asteak, niri beldurrak sortu nire desgasteak, arrazoi ezkara izan sekula askeak, ta berdin orain edo ginela gazteak, besten begitan gara euren emazteak, besten begitan gara euren emazteak. Urkotzak zaituta ez zara nere etxai, baina bake garaiak antzuak dira ai. Paseo bat ados egin deigun zer nahi, baina la ere ez dut laguna izan nahi, baina lare ez dut laguna izan nahi. Lagun izan nahi baina igual izan ezin, garai batek sortua gugan hainbeste min, lagunez baina segi nahiko nuke berdin, tarteka mintzatuaz hartuaz atsegin, ze honi buruz edonon ezin da hitz egin, ze honi buruz edonon ezin da hitz egin. Ezin da ezer esan minean garraioa, tertulia bat edo irrati saioa. Mina nola edo non aspaldi jaioa, gu ez gara biktimak ta ez haen saioa, baizik izen ta bizen joneta saioa, baizik izen ta bizen joneta saioa. Iritsi da bukaerara Arabako kuadrilartekoa. Finala martxoaren 25ean jokatuko da Laudion, eta honako 3 talde hauek ariko dira lehian. Katuko Muñoak eta Errexala talde gasteiztarrak, eta Aramaioko Izena Pentsabui da taldea. Gogoratu, Arabako kuadrilarteko finala martxoaren 25ean Laudion. Emakume zargazte, ingeniari zein artista, heldu eskutik eta ez ikaratu arriska, segiaz gureak sortzen bide honetik gabizta, gora dimata gora Euskal Herri feminista, gora dimata gora Euskal Herri feminista. Zenbat
aldiz egingo ete euskuen kritika. Andraizeak mobitzen dauzan hiru histerika. Egin daigun bidea hormonak libre itxita. Mundua horri esker dalako leku polita. Mundua horri esker dalako leku polita. Iaia oitzeraino bihurtu arren biktima. Borrokalari eta umoretsua arima. Hortan saiatzen gara bertso doinu